ibilbide luzea daramagu. Ja, dia, 20 urte martxan jarri genuenetik edo lanean hasi ginenean ikusi genulako politika, berdintasun politikak behar zutelako pertsona espezializatuak eta adituak berdintasunaren arloan, eta behar hori erantzuteko ba, Euskal Herriko Unibertsitateko hainbat irakasle talde bat osatu eta martxan jarri gendun master hau. Beraz, hasieratik ikusi genduen, eta hala da oraindik ere talde proiektua dela. Jende asko gabiltza honetan, gu bera zuzendariak, baina asko irakasle ugari ikasleak ere baditugu, jakina ugariak izan direnak, baina irakaslegoari ere eskerrak eman nahi diegu. Aurten 67 irakasle dauzkagu masterran parte hartzen dutenak, eta horregatik nik uste ekipo edo talde izaera hori azpimarratzekoa dela, edo guk behintzat hala egin nahi dugu.